haurtzaindegia nik ireki nauen 1989-2000 ikasturtien, baina haurtzaindegi moduen. Musikeko eskolako guraso elkartiek eta udaletxien laguntzagaz. Gero, partzuergoa sortu zanien, aurreskolak partzuergoa, bere barne sartu zen aurreskolie eta nik hemen jarraitzen dut ordutik. Hasierak haurtzaindegi moduen, esan bida hasi zala haurtzaindegi ze ume gehiago geratzeko herriko eskolan. Hasieran herriko eskolan egon ziren 36 ume, niriekin batera 40 ume. Eta konturetu zen guraso elkarti eta udaletxie, ume asko joaten ziren Gernikera, haurtzaindegi zen falta bat egon zelako. Eta ordurik aurrera eskolan umiek ume gehiago dau, ehun ume baino gehiago dau eskolan bakarrik aurreskolie konte barik. Gero aurreskolie sortu zanien, partzuergoan barne, partzuergoak egiten dugu gestionetan dugu ezitzailean kontue, egunien kontue, eta eraikuntza da udaletxien eskuetan. Udaletxien ardurie da, aurreskolie kondizionatan egotie, pinturie, altzariak, holako geuse handizek. Ume asko etortu ziren, oindala 3 urtera arte edo, egon gara 21 umegaz, topia dela, zeguke aurreskola honetan dekoguz 2 gela, 0 bat urteko gela bat eta 1-2 urteko beste gela bat, eta ratioa die 13 ume 1-2 urteko angelan eta 8 0 bat urteko angelan. Eukigu topie, oindala 3 urtera, baina igertzen da asko bajatu dela. Momentu honetan dekoguz 2 gela erabiltzen duguz, dekogu 0 bat urteko 7 ume eta 1-2 urteko beste 7 ume. Ume txikitzuen artekoa, 0 bat urtekoan artien dauz 2 handitxoa badizenak, urtie bete dauenak, orduen horrek sartzen duguz 1-2 urtekoan gelan. Eta dauz, ezitzaile 1-2 urtekoan gelan eta 0 bat urtekoan. Emoten jakona da espazio bat umiek jolastu alizeteko arrisku gitzienagaz, beti goten dien momentu batzuk arriskutsuek, baina horretarako gauz gu horiek iritzeko, eta emoten jakie material, eguneroko material bat eurek ezagutzen dagoena, eta ez dagoena ezagutzen, esperimentet etorkizuna, nik ez dakit, baina guk ikusten dugune da, ez dagoela ume asko jaizoteko bez errezen. Orduen, gure etorkizun izango da gehiago be, haiende aurreskolan edo beste aurreskola batzutan dauen lekuen araberakoa.